Eibarko Udal Euskaltegia bere 40. urteurrena ospatzen ari da, eibartarrak euskalduntzeko eta alfabetatzeko konpromisoa berretsiz. 1985ean sortu zenetik, zentroak funtsezko zeregina bete du euskararen normalizazioan, hezkuntza sistema osatuz eta bereziki 16 urtetik gorakoei zuzenduta. Ikasle kopurua txikia izan zen hasieran, baina Eusko Jaurlaritzak euskararen ezagutza administrazioan ezarri zuenean hasi zen. Urte batzuetan 500 ikasle baino gehiago izan ziren ikasturte bakoitzan. Gaur egun batezbestekoa urteko 275 ikasle ingurukoa da. Hasiera batean Almeria eskolako lokal batean edo gela batean zabaldu zen lehenengo taldea, baina berehala frontoi zaharreko eraikinera pasatu ginen. Eraikin horretan egon ginen urte gutxi batzuk, izan ere frontoi zaharreko eraikina oso txarto zegoen, zituen baldintza minimoak betetzen eskolak emateko. Eta hortik joan ginen Casa del Pueblora, 5. solairura. Izan ere, aian edo portalean udaleko zerbitzu batzuk ekartzeko asmoa zegoen, baina arazo batzuk egon ziren eraikinaren oinarrietan, eta horregatik Casa del Pueblon egon ginen hainbat urte. Gero handik ja, ona etorri ginen, eta arrezkero hemen gaude. Ikasleen profila aldatu egin da 40 urte hauetan. Lehen urteetan udal kanpainei erantzunez izen ematen zuten gazteak eta gurasoak ziren nagusi, baina gaur egun aniztasuna handiagoa da. Ikasleen artean batxilerrak, langileak, erretiratuak eta euskara maila zehaztu nahi duten herritarrak daude. Gazteen parte hartzea handiagoa da udako ikastaroetan, eta negukoetan berriz handiagoa da ikasleriaren dibertsitatea. Egia da asko aldatu dela perfil hori, baina oraindik ere euskerak badu lekua. Gu moldatu gara azkenean eskaerara. Gaur egun adibidez, jende gaztea daukagu, institutuan dabilen jendea C1 maila lortu nahi duena, hoiei klaseak ematen ari gara, baina bestalde batik dauzkagu jubilatuak, bere garaian beharrik sentitu ez zutenak, baina gaur egun hilobekin hitz egiteko edo hilobei ulertzeko edo euskera behar dutenak. Eta orduan gu azkenean moldatzen gara dagoen beharretara. Orduan 40 urte bete ditugu, baina lanean jarraitzeko asmoa daukagu, eta Eibarko herriak edo eibartarrek behar dutenari erantzuteko asmoarekin. Eibarko Udal Euskaltegiak 10 irakasle ditu eta horietako asko proba ofizialetan aztertzaile akreditatuak dira. Euskaltegiak maila guztiak eskaintzen ditu, aurrez aurrez zein online. Ikastaro trinkoak, boga sistemarekin autoikaskuntzarako aukerak, edota enpresa ikastetxe eta erakundeetara egokitutako prestakuntzak ditu bere programan. Horren momentuan, badakigu euskararen erabilera nola dagoen Eibarren, jakin herritarrek badakite, baina erabilpen hori bultzatzen jarraitu behar dugu, hor dago pixkate gakoa. Orduan, gure aldetikan, udaletikan jarraituko dugu lan hau egiten. Jendea azkenean animatzeko euskara erabiltzera. Egunekotasun horretan euskara erabiltzen ausartzeko esango dugu, porque jakituria badago. Orduan hor dagoela gakoa usten dugu. 40. urteurrenaren ospakizunen barnean, Euskaltegiak bere bi langile veteranoena komendu zituen, Jon Sasiain irakaslea eta Arantzazu Barrutia idazkaria. 40 urte eskaini dizkiote erakundeari, Euskaltegiak ateak ireki zituen lehen egunetik bertan lan egiten jarraitzen duten bakarrak baitira. Ohorezko aurreskua, opariak eta lankideek eta ikaskideek abestutako bertsoa hartu zituzten egindako lana eskertzeko. Hori, 40 urte, Arantzazu azkar esaten da, 40 urte. Orain dela 40 urte hasi ginen, gu hemen Euskaltegian lanean, eta gu hemen hasi gara. Gu hemen gaztetxoak ginen, hasieran gaztetxo batzu ginen, eta guk urte asko pasa dira, eta guk hemen heldu gara, hemen egin gara helduak baldin bagara, ezta? Gure lankideekin eta gure ikasleekin, 40 urtean heldu bihurtu gara, ez? Momentu onak egon dira, momentu esain onak, baina orokorrean pozik gaude, ezta? Pozik gaude.
Hainbat jarduera antolatu dira ospakizunekin jarraitzeko. Maiatzaren 19an Xabier Mendieraz kiropraktikoak hitzaldi bat eskainiko du, eta data baiestatzeke dagoen arren Lore Arekiztainek euskara eta adimen artifizialari buruz hitz egingo du ere. Gainera, euskaltegiko ikasleentzat euskal dantza eskolak eta sendabelarren eta saboien tailerrak antolatuko dira maiatzaren amaieran. 4 hamarkadako historiarekin Eibarko Udal Euskaltegiak euskararen sustapenean eta irakaskuntzan erreferente izaten jarraitzen du, hiriaren kulturarekin eta nortasunarekin duen konpromisoa erakutsiz.